Beste tresna interesgarria izan daiteke internet nabigatzailea txertatzea gure web orrian, osea gure diapositiban. Horretarako, hemen, insertar, goiko aldean, explorador de internet ematen badiot, honelako pantaila gertuko zaigu. Zer egin behar dugu? Hemen behan nahi dugun URL-a txertatu, eta pintxoari emanda, gordeta geratuko da. Horrela, sartzen naizenean orrialdean, hor izango dut prest nire web orrialdea. Txikituko dut, eta orain ikusiko duzue ze abantaila dituen honekin lan egiteko. Hau kenduko dut, zuek ikusteko. Web orrialdea ja bilatuta dugunean, egon algara apur bat irakurtzen edo ikusten hemen dagoen informazioa. Eta interesatzen zaigun informazioa pasatu aldugu gure orrialdera. Adibidez, nahi badut informazio hau, arrastraka eraman da, txertatu aldut hemen. Edo argazkiak nahi baditu sartu, arrastraka eraman da, txertatu alditut hemen.